Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon odeiguneak trinkotzen ari dira, beraz prestatu aterkiak zaparradak botako ditu eta gainera haizearen norabide aldaketarekin bat temperaturaren beherakada nabarituko du. Ez gaude Madrilen bezain gaizki, baina jantzi arropa goxoa. Zaindu zaitezte mesedez festagunak datoz eta? Gehienez 15 gradu Baionan, 13 Gasteizen edo 11 Laguardian. Beraz, badakizu ezer? Goazen zinemara, plan ezin hobea da eta. Aizue, zure ikusi duzue dagoeneko? Mikel Gurrea Donostiarraren lehen film luzeak, Donostiako zinemaldien ikusteko aukera izan genuenak, 10 sari irabazteko izendapenak jaso ditu Gaudi sarietan. Gaudi, Kataluniako zinemaren sariak dira, eta urtarrilaren 22an banatuko dituzte Bartzelonan, Kataluniako Arte Museo Nazionalean. Honako izendapenak jaso ditu. Zuzendari berria, hau da Gurrearentzat, jatorrizko gidoia Mikel Gurrea eta Francisco Kosterlitzat, emakume protagonista Biki Luengorentzat, gizonezko protagonista Paul Lopezentzat, ekoizpen zuzendaritza Maika Sanzentzat, zuzendaritza artistikoa Isona Riagaurentzat, edizioa Ariadna Ribasena da, soinu honena Leo Dolgan eta Xanti Salvadorrena, eta jatorrizko musika berriz Clara Aguilarrena. Erronka bat otu zait. Zinemazari garenez, zer iruditzen zaizue gaurko efemerideak gaurko egunez estreinatutako filmekin lotzen baditugu? Ba ez dela lan makala. Lortzen baduzuenik kroketa bat jatera gonbidatuko zaituztet. Ados. Earki, bai. Ea gaurko egunez 1962an Adolf Eichmanni eriotza zigorra ezarri zioten juduen aurkako krimenengatik. Gerra ostean Argentinan ezkutatu zen, baina 60an Israelgo zerbitzu sekretuek aurkitu eta hara eraman zuten epaitzeko. 1962an urkatu zuten. Erraza. Gaurko egunez estreinatu zuten Schindler's List, Schindlerren zerrenda, 1983an. Steven Spielbergek zuzendu eta Liam Neeson, Ralph Fiennes eta Ben Kingsley aktorek antzeztu zuten. Filmak Oskar Schindlerren historia kontatzen du. Bigarren Mundu Gerran holokaustotik 100 judu Poloniar inguru salbatu zituen Sudeetetako enpresaburu katolikorena. Tira, hori oso erreza zen. Urrengoa beraz, beste hau. 1927ko abenduaren 15ean, Charles Lindbergh, hegazkinlari estatubatuarrak, geldialdirik gabeko hegaldia egin zuen Washingtonetik Mexikora. 26 ordutan. Badakit. Gaurko egunez estreinatu zuten The Flight of the Phoenix, Phoenixaren hegaldia filma. Robert Aldrichek zuzendu eta James Stewart, Hardy Kruger, Richard Attenborough, Peter Finch eta Ernest Borgnine aktoreek antzeztu zuten. Hori da, Bigarren Mundu Gerra, Ipar Afrika, Frank Towns kapitainak pilotatzen duen karga hegazkin aliatua hondarrekaitz baten ondorioz Sahararen bihotzean lurreratzat derrigortua da. Basamortu kiskalgarri hartatik ateratzeko duten biziraupen itxeropen bakarra, aeroplano arin bat eraikitza da, hau da, Phoenixa. Itxasotik ikus mugetara. Zuek zarete zuek, hirugarren honekin 2005ko abenduaren 15ean tabakoaren aurkako legea martxan jarri zen Hego Euskal Herrian. Erabilera komuneko lekuetan, bai publikoetan, bai pribatuetan, erretzea debekatzen zuen legeak. Horrekin lotura duen filminik ez dut ikusten gure zerrandan, Iana, nola ez dut. Bai, hemen dago bida. A ver. Gone with the Wind, haizeak eramana. 1989ko abenduaren 15ean estreinatu zuten. Eta lege horren ondorioz haizeak eraman zuen tabakoaren usain txarra. Goodbye tabako, Gone with the Wind!
Esango nuke trampetan hasi zaretela dagoeneko. Baina tira, finalera iritsi zarete, beraz, azkeneko efemeride guztiak elkartuko dituen pelikula bat nahi dut. Atzuk bota, gu presa gaude. Bai, prest. Ba. Seguro? Bai, jakina. Gaurko egunez, 2018ko Bizkaiko bertsolari txapelketan, onintza enbeita izan zen garaie. Txapelau lortzen zuen lehen emakumezkoa izanik. Gaurko egunez, 1960an jaio zen Lobo Langua Gipuzkoa rock abeslaria, Euskal Rockean lehenengo emakumetakoa. Eta gaurko egunez hiltzen Maria Greber nazioartean ezagun egin zen lehen emakumezko konpositore mexikarra. Buah, latza, bakit. 2000ko abenduaren 15ean, What Women Want, emakumeek nahi dutena filma estrenatu zen. Eta zer nahi dugu emakumeok? Gizonezkoei onartzen zaizkien gauzak egin. Adibidez, txapela jantzi, rock musika egin eta gure lana mundu mailan ezaguna izatea. Noski. Emakumean alta libre bizi nahi dutena egiteko eta izateko. Oztopoak bidean, itxaropena gotzen, beldurra gorputzian, sentitzen dutena ezatera. Lortu dugu, Iana. Kroketa bat irabazi dugu. Aupa! Bat baino gehiago esango nuke horrela bai, saio asteko moduan gaude beraz. Bai, maite dutekin hasiko gara egunero bezala. Zer maite dugu? Eta zen maite duzue? Ba, aizue, Andoni Mateos gure geografia irakaslea etorriko da eta uste dut azterketa dakarrela. Eta kafe utxe hartuko dugu Markeline konpainiako Jonkeparekin. Eta Sara Iriarte lankideak pagondoa saioa aurkeztuko digu. Eta gauza gehiago ere izango dira zuekin elkarbanatzeko. Abenduak 15 ditu gaur eta osteguna da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Nik uste dagoeneko saria eramateko moduan dela eta dantza tajoz egin duela. Segiton aurkeztuko dizugu gaurko gure lehen gonbidatua edo gure maiko laugarren kideara izan ditekeena. Baina hasteko Oiana Maritorenak enbe, arratsaldeon. Atxaldeon. Goiuri ez izarandi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Dantzan bikain moldatu da, improvisatu da izan bada ere, guri begira eta bixi-bixi. Sara Iriarte Lasa, arratsaldeon. Arratsaldeon da noen. Ongi etorri, Eskerrik asko. Izketan ari zaizuena, Uino Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 483 garrena du. Abenduak 15, arratsaldeak 4 eta 13 minutu, eta gu hemen, zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko, eta gure ostean etorriko dira beste batzuk. Ez gu sortu ginen enbor beretik eta hori, besterik gabe jende gehiago izango dugula saioan, ez jaitzen flipatu. Arratsaldeon guztio, ongi etorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Not talking about a year, no, not 3 or 4. I don't want that kind of forever in my life anymore. Forever always seems to be around when it begins, but forever never seems to be around when it ends. So give me your forever, please, your forever. Eta maite duten tarteari asera mamarko diogu, gorko saioa abiatzeko Jana Maritorena. Zein da zure maite duta? Bira ba, simple izango da, baina maite dutez bat da. Eta da,
irratia entzuten ari zarenean eta abesti bat jarri dute eta izugarri gustatzen zaizu eta emozionatu itentzea eta batean tunel batean sartzen zea edo parkinean eta moztu iten da bestia. Ai, eta aurrekoan gertatu zitzaidan pozik nindoala hor ez dakizea besten eta bapatean eta hori gorrotu dut. Bai. Ulertzen dut, bai. I can find my forever home. So give me your Goi hori zizarandia zein da zure maite duta. Dagoeneko esan dituzela 58. jazaldiko gonbidatuen zerrendatxo batzuk. Ez dituzte izan guztiak esan, baina batzuk bai, eta oso pozik nago, ze adibidez Nora Jones dator, Bai. eta entzuten ari garen Ben Harper dator. Eta Ben Harper asko gustatzen zait, eta orduan asko poztu naiz. Uztailaren 23an daukazu. Ni justo aurrean neukan, irikita programazioa. Ara? Bai, mentxe. Begira. Eta Nora Jones bezperan 22an. Eta sarrerak salgai daude dagoeneko? Bai, eta prezio esatean nahi duzu? Ez da maite dute izango? Maite dute Nirea behintzat ez litzateke izango, uste dut. Zen nahiko nuke joan, baino, aurrekontua ere behar da, uste dut. Bai, ez da. Nora Jones 85 eurotan dago. Epa. Hoxe behiratu lehenengoa, bai. Eta Ben Harper 50. Akaso lekua ere. Pegatzen diola sariri arteri ere oso Nora Jones zale izatea. Bueno, Ez asko, eske ez dut hartu denboa behitzeko. Ja, karo, eske oso gazte. Gaztetxoa. Baina ere, Josuke Yamashita hori asko gustatzen zait. Barkatu, hori beste ados. artistetako bada, eta Santelmo museoan izango da, eta pianoa jotzen du eta izugarria izaten da. Bi bat datoz, Pat Metheny, Josh Stone, Abdullah Ibrahim, Enrico Raba, Bill Frisell, Kenny Barron, Nubia García, Julian Lash, Lady Smith Blackman Bazo, Rocío Márquez eta Bronquio, David Hellbock, bi bat. please your forever. Not a day less will do. Hemen nintzen begiratzen, 10 talde bertakoak, ez dakite bertakotasuna Donostia, Gipuzkoa, Euskal Herrira edo inguruetara noran mugatzen den, baina ere izango direla, azken urtetan ere izan dira, bertako taldeak jasaldian, eta aurten ere izango dira, baina oraindik ere aukerak eta prozesu hau zut martxan dela, azaroaren 4 arte izan zen inskripzioa egiteko aukera, beraz, pentsatzen dut horiek ere joango garela ezagutzen, hau da Nora Jones, Sara? Come away with me in the night. Sareri artek bere maite duta pentsatzen den bitartean, nik nerea kontatuko dizuet, eta nere maite duta da, maite duzun jatetxe batek denbora bat itxita pasa ostean, berriz ere ateak irekitzen dituenean, eta gainera irekitzen dituenean, bere, aurreko filosofia horri helduta. Eta gaur konturatu gara, lurlan iriki dute, eta eskapatu gara zerbait jatea. Eta egia esan, zoragarri, eta ez dakit, azken urteetan nik sentitzen dut, bai bizi naizen herrian, Tolosan, baina bai orokorrean ez, sukaldaritza gero eta homogenizatu da hola, leku gehienetan plater berdin-berdinak, nire ustez magia gehiagirik, xarma gehiagirik jateko joera badagoela, eta aldiz, aipatzen dudan honek lurlanek badu, ez, bertako produktuekin, barazkiekin gauza zoragarriak egiteko joera, mimoa da niretzako hitza, goxotasun askorekin sukaldatzen dute, kozinatzen dute, eta berri hona da, irikita dagoela jakitea. Baina nahi balin badezu gure entzuleak jatea esan barko duzu izena zuzenki. Eta ez lurlan, ez baitu lurlan izena. Orain izen berriarekin ireki dituate. Biko izena du. Biko jatetxeak ireki dituateak, garai bateko lurlanen, eta lurlan nekazarien kooperatiba hartatik abiatu zen proiektuak, orain badu jarraipena, aurreko proiektuaren langile direnen bitartez eta bar, eta horrelako lekuek uste dut, badutela xarma berezia. Badira gehiago ez, pentsa, baina azken hilabeteetan, nago ondo jateko behar dura norbaitek iriguneak pixka bat atzean utzi, eta herri txikietako ostatu eta jatetxetara joan. Eta horre, hemen gure inguruan esaterako, Orexan gertatzen da, Alkizan gertatzen da, Belauntzan bertan gertatzen da, aztuko ditu daraintxe, baina eta honek, antzeko zerbait egiten du, baina, iaia herritik atera gabe,
Eta horixe da nire maite dut. Baina, Sara Iriarte, zein dure maite dut? Neria da, karo, nik entzuten musika pila bat, eta orduan, ja, nazkatzen naiz seitun entzuteten musikataz, eta ateatzenen disko on bat, eta esatezunen, bueno, pues, hau entzuten egongo naiz, eta naiz azkatuko igual, ez dakitzen bat hilabetetan, eta aukitzea ilusio hoi entzuteko kotxen jun da esan, buah, kanta hau, hori da nire maite dut. Eta zein da disko hori, horitako disko bat ezin guz. Azken aldin, Ola Intziarte. Ba, Ola Intziarteren kantua zuk aukeratu ja? Ui. Igual B klasekoa entzun xamar daukagu dagoneko. Bai, zure mina... Bai, justu izan. Korektatuta. Amarradia Tamezu batek izozu egin Sara Iriarterekin, haren mamian murgildu aurretik, ze badauka mamia eta badauka kontatzekoa, guk naiz irratian igande hontako bertso txapelketa nagusiko finalerako dauzkagun bi sarrera hoiek edo sarrera bikoitz hori lortzeko bidea kontatu behar dizuegu berriro. Gaur azken aukera. Bihar goizean, aria tartean, naiz irratiaren goizeko saioan, informazioaren arian, izango da zozketa. Parte hartzeko garrantzitsua, idaztea, WhatsAppan ezen baki orain esango dizuegu, baina entzun bertsoa, ze bertso honen azken hitza edo amaiera, da asmatu behar duzuena. Kontuz nirekin daude, zia eta nasa, ta alere sartzeko etzera kapaza. Ez didazu ipintzen, ez bide erraza, lagun handiak baina laguntza. Bueno, nik uste nahiko erresa dela. 644-63-299 telefonora WhatsAppa bota, 644-63-299 naiz irratiaren WhatsAppera, bota zuen mezua, esanez nola amaitzen den, aipatu du, edo entzun berri duzen barkatu, bertso hori. Eta bihar bertan jakingo dugu, ea zuek zareten zorioneko horiek. 9:22 bigarren kafean, naiz irratian aurrera egiteko unea dugu. Altzak ez du bihotzik, ez da gaztanberak ezurrik, baina pagoak zer du barnean? Bihotza, ezurra, izerdia, muina? Denetarik behar luke izan, eta pagondoan 11 pago, eta 11 muin topatzen saiatuko da Sara Iriarte lankidea bihar bertan, naiz irratiak estrenatuko duen irratsaio berrian arratsaldeko 7:00 pagondoan entzuteko aukera izango baitu entzuleak. Poetikari emango dio bidea irratsaioak, hitz edo kontzeptu bat hartu, eta pagoak adinea adar eta adasketan barrena murgilduta, hitzen imaginario eta testu ingurua marrazteko asmoz. Tipula, esnea, abarkak, edota ipuinak, Fernando Amezketarra, zerua eta inpernua, maitasuna, nor daki. Gaiak asko izan daitezke, baina tartean, ikerketa lantxo batetik abiatuta eta hitz bakoitzari bide ezberdinak topatuta, Sara Iriarterekin tarte luze eta lehun batean murgiltzeko aukera izango duzue. Sara, arratsaldeon berriro, nik zertzela datzuk eman ditut, baina konta iguzu zer da pagondoa. Inigo ezakitzu, baino hobeto azalduko eta. Bai, hitz bat hartu eta horren inguruko podcast bat izangoa, esan, pentsatzen egon naiz pentsatzen oso, entzuteko agradablea izatean nahi nula, etzula beste zer bilatzen, kotxen jun eta lasai entzuteko podcast bat, baina gero kontuatu naiz pila bat ikasietela. Eta dala aukera bat atxonamonei entzuteko naiz, eta ez izan gure atxonamonak naiz, eta igual ez dugu euki aukera gure atxonamonei behar bezain beste entzuteko, ez?
Eta behaien beldurrek badakatela zentzu bat, ezin diala ukatu, gure beldurrak agian hortik datoztela, beldurrak dena, pasada bat, bai, pila bat ikasiet. Saioa osatzeko gure jakituria biltzeko lan handan egin duen egitasmo bat baliatu duzu, eta aitortza hori ere egingo diogu, ze esan nuke, ahots asko direla, ez, hartu eta josi dituzunak Pagondo osatzeko. Bai, historio pila bat, gerra ze hiltzatuta gatuan, ez, hemengo jendean gan, historiok, eski pasada bat, irutu zait. Eta ez hori bakarrik, baizik eta poesiak ebai nola jorratzeitun, ez, hitz bakoitza, abesti bakoitza, eta bai, ez dakiz egeo kontatu ino. Ari gara gauza kontatzen. Aipatu dut, ahots horiek baliatu dituzula, ahotsak.eu ataritik hainbat testigantza, lekokotza berreskuratu dituzula, Sara. Esango nuke eurek egindako lana erabat antropologikoa dela, eta eskertza amaigabea behar duela. Zuk egin duzun lanak ere baduela antropologiatik. Azkenean, hitz baten inguruan josi dituzu hainbat testigantza, eta testigantza horiek norabide batean jartzean ere badago, ez, lan antropologiko bat, entzun, interpretatu, ez da egit, lapikoan beratzen utzi, eta gero hori guztia saio bat egiteko prestatu, ez, tipulatik abiatuta, eta okerrez panaiz hori izango da biharko hitza, biharko Pagondo abiatuko duen hitza, poetikarako aukera asko ematen dituen hitza da, tipularen zehazka kanta etorriko litzeguk denoi segituan, ez? Poema ezaguna da oso, Landergarro konduzuen horrekin bestelako lan dokumentala, baina abia puntu hortatik zenbat bide ematen ditu adibidez tipulak. Bai, beldurretik ez, hilerekotik hasita emakumek ezin zuela tipula moztu hilerekoa baldin bazuen, negarretik hasita, negarra aipatuta, gerra aipatzea dekazuz, ahotsa.eusek daka gauza bat oso interesgarria, ez dakizen bat elkarrezketa dazkaen pasada bada. Eta denak ezin banan entzuten hasi ez, eta orduan daka bilatzaile bat, eta jarri negarra, eta dena gerran ingurukoa, pasada bat, bai. Eta bai, poesia, spoiler txiki bat, tipularen zehazkoa kanta poesia azaldukoa, eta abestiak, eta bai, tipula interesgarria, nik hartu nunen, etzan hain interesgarria ustez, baino, bai, uste baino adar gehiago dazka. Pagondoa saiotik lapurtu ditugu, ahotsak.eu ataritik lapurtuta bezalaxe, bigarren kafean entzuteko testigantza horietako batzuk, ardezan entzuleak ere, bihar arratsaleko 7 naiz irratian estreinatuko den saio honen kolorea edo giroan ondik ibiliko da. Ja, Sente Maria utzi eta junginan Sarara. Eta goetxea bizizan, Sara bizizan, Elbira tipitea handean bat, oso famatu gabe gara ja. Baina, Sara nahi zu izuarezko, Nemesio etxan izek esan zuen bezala, aboa hortzez beta dukan neskazar ospindua esan zuen. Izak, Kriston kumplidu etxio. Baina izan, Saran, bere ikasle bakarra hori bau meritua, Eta bere ikasle zinean orduan? Ikasle bakarra hori meritua oka. Eta berak gerra horretik ere ikastola... Bai, hemen Donostian, hori ikastolan, bai, eta gaina, handeren oso nazan, oso profesionan metodologia ona zeukan, eta beti saiatzen izan metodologia berriak lortzen, eta handeren ez da oso nazan. Bai, persoa zaila zen. Eta, Elbira Zipirri agertzen zaigu etengabe atzo Kontxita Beitiarekin aritu ginen haren inguruan, Oianan Maritorenak bere datorren abenduaren 26an kursalen Iban González Pagaldaik zuzendutako dokumental horretan, asko dira arrazoiak hain zuzen ere haren heriotzaren 40. urte muga ere datorren abenduaren 26an izango delako. Elbira Zipitri aipatu dute audio honetan, aipatu dute ikasle bakarraren kontzeptu hori,
ze hitzek eraman zaitu ona, edo nondik iritsi zara onaino, zara? Justo, gero bukatze, audio horren bukaeran, aipatzeu nola, Elbira Zipitrea otezan irratia entzuten, eta nola itxezu negar. Irratia entzute zitulako espainolak ez dakize gauza esaten, eta bukatzezula negarrez, eta esatezun gizon honek neko masokista zela. Eta, bai, oi. Moztu dugu audioa beraz entzun behartzen garaian. Berreskuratuko dugu. Entzutezun keipoia no bota zituen astakerik. Los sacerdotes vascos no son sacerdotes, son sacerdotes. Horakoak, baina, behan negarrez. Gau, pero hori ikusten dut profeteran. Elbidita negarrez. Keipoia no entzuten, baina hori bizkat masokista zen. Negarrak eraman zaitu ontaino, negarreraino tipulak, eta horrela kontzeptuak josten osatzen doaz pagondoak. Nondik datorri zena? Nik egin dut sarreran nire interpretazioa, nire lotura, adarrak eta besteak eta muinak eta baina zergatik pagondoa? Ba, alde batetik, hitz batek izan ditzaken adar guztik jorratu nahi nitulako, edo saiatu behintzat. Beste alde batetik, azkenen ahotsak.eus sortu zen, webgunoi sortu zen, herri bakoitzeko euskalkia konserbatzeko edo. Eta bueno, nahi gabe ez, irratsaio entzuteanen, euskalki pila bat ezagutzea. Eta gero bestalde, zuetz genealogikoan ideia hori erabilita ez, nola gure Aiton Amonei emango zeien protagonismoa, gure Aiton Amonei entzuteko aukera izango dugu ez, pixkat, hiru gauza horiengatik. Orduan, Lucia, zuk kantak eta dakizu zenak noskoak dira, zure ume denporako... Claro, niri amak eta gero, entzunikuek, gaztetan entzunikuek. Eta kanta baiten zan lehen asko? Kanta baiten zan etxeatan asko lehen? Etxetan dabe, asko. Da nos kantetan zan? Gure ama zan oso kantori esan. Da, claro, kanta batzuk, kanteta bazan lastimosu ezen, lastimosuek. Da, gure aitek, gure amak kanta bat, gabetan jaldut, zutezkinean igualoten gainin, hori, bazarri zen, banok. Nigu lasten zan gura ama kantetan, daiten negarrez. Da gup esaten gotzen, ama, zu kantetozen bako txien daiten negarrez dau. Da, adekin deukuen peni edan, aixe kanti neuk, bapek ez izekia. Desegin zaizkit blaitu. Esango nuke tipulak ezinbestean eramaten zaituela, ez? Batetik gozera, tipularen sehaska kantakara garamatzalako, bestetik aurren zaintzara, gerra garaitara, injustiziara, negarrera, nahi gabe tipularen geruza guztiak aruntzoaz, ez dakitzara, topatu duzun beste adarrik, ez? Ezagit giro hauetatik edo ez doazenak. Bai, bera, esan dezula, gozea. Gozea ipatu, nik uste nun, serri giro izala ez, askotan, pobre giroa, edo ez dakit, oinikan sartutan ere burun da, emakume baserritar batek esatezun, gu behintzat tipula bagenekan jateko. Ez? Eta igual irian bizizan batek, igual etzekan tipula jateko. Gu behintzat, Eta esnean eba ikasi nun, behintzat esnea genekan. Nazkatu ginen esnea atez, baino esnea genekan. Eta, interesgarria irutu zeten oire bai. Eman didazu berriz dena, Anzturaren bazterretan, ezer ez daukanaren izena. Tipula, esnea, kontzeptu, ez dakit, soiak, konkretuak, zehatzak dira, beste batzuk zabalagoak badakit oraintxe bazabiltzala, etorkizunan entzungo den maitasunaren gaian inguruan, eta hor adarrak mila
Eta nola zentratu horrelako irratsaio bat, ez? Edo, ez dakite, zerua eta infernuak ere zenbat lekutara eraman zaitzaketen, zerutik eta infernutik garatago. Bai, zerua eta infernua da pasada bat. Pasada bat, pentsatze dulako, ez gure aiton amonak euki behartzuela burua, hola, eta izan behartzuela zoaz infernua edo zoaz zerua, eta aurkitu ditut, testigantza batzuk esaten, nire ustez zerua eta infernua ez da existitzen. Eta, wow, eta gaina arrazoitu itaizue, eta gero beste emakume bat, zuk esatezu infernua ez dala existitzen, zuk esatezu zerua ez dala existitzen, eta zergatik badakizu, nik ez da, baina nik ustet baietz. Eta, hoi ez, eske nahi irutze hitzezkiten, baien pentsakerak, baien zeak ziala, simas, baino dakae, bai, logika bat, eta ezin da bukatu hoi ez. Bai, kola siniste badue, arrazoitu itaizue, edo batzutan sentimendua bea bakarrik da, eta, wow, bai. Pagondoa, bihar ostirala, arratsaleko 7:00 estrenatuko da Naiz Irratian, saioa gurekin azken minutoetan entzuten ari garen Sara Iriarte lankideak gidatuko du. Aipatu du irratsaioa, podcasta, batzutan zaila da, muga ezartzen, irratsaio zer den eta podcasta zer den. Esango nuke hau bai dela oso podcasta den irratsaio bat dintzat, lekuz eta orduz kanpo edo zein unetan hartuta ere, atalen kronologia mantendu gabe ere, entzuteko modukoa dela, azkenean ordu bete inguruko tartean murgiltzen zara non baitez. Bai, hoi da, askotara magaldetzi zara eta zer podcast, tani, ez dakit ondo nola azaldu, baina bai, nik hau esatetala podcast eta dala irratsaioa, baina irratsaioa esatetala irratin emititzalako ez dakizu da, baina bai, podcastetik asko daka. Surprise, couldn't find it in your eyes, but I'm sure it's written all over my face. Surprise, surprise. Saioan zehar, ahots asko entzungo ditugu, ahotsak.eus ataritik aipatu ditugun horietakoak, gidazuk daramazu eta zure ahotsa izango da gidari, ez da, Sara? Hoi da. Poesia aipatu duzu, poetika aipatu duzu, jantzia beraz dotorea gokitu saioari, hola esango du. Bai, nahi nun izatea kapitulo bakoitza lehenengo ideia zan, kapitulo bakoitza izatea sormen lan bat bezala. Oizan, abia puntu eta gero hortikan nahi gabe eta zitzaiten poetikoki idaztea. Nahi gabe, hoi da gustatzen zaiten estiloa eta hoi da nahi gabe eta zaitena, eta gaina gaiak ematezian, ez? Malgutasun hori izateko poesia gintza horta aiatzeko. Enaiz poeta sentitzen, baina, bai, nahi gabe eta zitzaiten zerbait izan zen. Naiz Irratiko entzuleak ere kokatuko du, Sara Iriarteren ahotsa, eta izena bera, etxe honen irrati formulan egindako saioekin, ez dakienak, akaso ez daki, baina Sara Iriarte musikaria ere bada, musikarekin loturak asko dira, zein izan dira autuak irratsaioa edo podcasta, pagondoa, josterako orduan, nondik nora, garbi izan duzu, saio bakoitzean joera ezberdinak izan dira? Ba, ez dakit, eske ez dakit ze erantzun hemen. Banekin poesia landu nahi nula, banekin musika sartu nahi nula, banekin hitz bat jorratu nahi nula, banekin elkarrizketatuk sartu nahi nitula, eta banekin ni poeta gisa sartu nahi nula hor. Igual izan daiteke ni olako naizelako, ez? Poesia pila gustatzen zaitelako, literatura pila gustatzen zaitelako, eta musika gabe ezin detelako bizi. Eta bai dakatelako beti afinidade edo ez dakit, ez? Aiton Amonekiko, ez da. Beti, ez dakit, irutzeit Aiton Amonei asko ez dietela galdetu behaien bizitzan olakoa izan dan. Eta nahi gabe tokatu zaitela hau, eta ez dakit honengatik pentsatu nun hau itea, baina bai izan zan nahizu, igual nire Aiton Amonei ez diet galdetu, nolako izan zen behien bizitza, baina igual hau bai da placer txiki batez, jakiteko hau behien bizitza nolako izan zen.
Ze gogoa Pagondo entzuteko. Bihar arratsaleko 7 estrainatuko da Naiz Irratian, eta hortik aurrera, aste guztien izango duzue podcast plataformetan, plataforma digitaletan. Ostiraleroko maiztasuna izateko helburua du, Sara? Bai, hoi da. Eta oraingoz sorta bat baduzu, eta hortik aurrera ikusiko dugu, noiz arte. Hoi da, oraingoz, bai, 6 bat dazkatin da, eta gogoz segitzeko. Pagondoa bihar, arratsaldeko 7 Naiz Irratian, Sara Iriarte bertan entzungo duzue, eta gure Aiona Monen ahotsak eta gure arbaso diren hoien ezagutzak, jakituriak, hausnarketak, gidatuko ditu berak, hitz baten, kontzeptu baten inguruan, saio poetiko eta, bintzat guk entzuteko gogoa handia dugune hortan. Sara Iriarte Lasan, mila esker, kakapila, biharko estrain horretan, urduri zaude? Baduzu jendeak entzun eta erantzun feedback hori jasotzeko premia? Eske nik uste ez dela konstiente. Ez dakiz erantzun, nik uste ez naula urduri. Hobe horrela. For you on Christmas Eve. Sara Iriarte mila esker eta nahi duzun arte. Eskerrik asko zuei. The sleigh bells won't ring, Bing Crosby won't sing. Arratsaleko 5:00 20 minutu geratzen diren honetan, oparitxo bat Goiurirentzat. Gabonetako kanta bat. Nora Johnson, It's Not Christmas Till You Come Home. Ez zaitezte urrunera joan, segituan Andoni Mateos, gure geografoa gurekin izango dugu eta arekin karstaren inguruan, eremu karstikoen inguruan aritu behar dugu eta. I won't believe it's Christmas till you walk through that door. There's no tiny Tim, and Santa is slim, and mistletoe's hung on the floor. I made a promise to wait for your return. The snowflakes won't fall, we can't deck the halls. It's not Christmas till you come home. The snowflakes won't fall, we can't deck the halls. It's not Christmas till you come home. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. I had to leave you and go away, but I think about you every day, in the morning and in the afternoon. I wish that I could see you soon, and when I held you I felt so fine. It was like there was nothing left on my mind. It was like Rockaway Beach in the month of June. I wish that I could see you soon. I had no plans to meet you, baby. I had a million things to do, baby, but you hit my heart with a harpoon. I wish that I could see you soon. The angels go, how long till you can see her? And I'm like, the sooner the better. Do you really think she will wait for you? Well, I have nowhere to say and there's nothing I can do. Well, I have nowhere to say and there's nothing I can do. Go.
Now listen, now that I am across the sea, I wonder if you're gonna wait for me or if you're gonna find a new boy to... 16 minutu arratsaldeko 5:00 eta esan da bezala aurrerakoaz, geografiari buruz hitz egin behar dugu, gure irakaslearekin, Andoni Mateosekin. Andoni, arratsaldeon espaldiko. Arratsaldeon espaldiko, bai. Ondo zara? Mentxe, bai, betiko martxan. Volumen ondo daukazu kaskotan? Ondo entzuten. Bai, bale, horpegian ikusten izun igual. Bueno, paisaia karstikoak ekarri ditu gurera gure irakasleak, azterketa prestatu digu, eta hemen dagoeneko urduridasunaren nabari da. Bai. Bueno, eske gauza bat da iria zer dan jakitea, eta bueno, zuk iritzi bat edukizakezu, edo paisaia zer dan. Iriaren kasuan iritzia edukitzea errasagoa da. Baina ez dakit paisaia karstikoa, ja urrengo maila iruditzen zaite. Urrengaren urrengoa. Bai. Bueno, baina horrela ikasiko dugu. Azkenen, goatu behar dugu, kareharriz inguratuta gaudela, bat ez hemen Euskal Herrin, orduan garrantzitsua hitz bat izan behar dut, oso ondo ezautu beharko duguna, ustez. Hortaz, gaurko saioa, esan bezala, paisaia karstikoak, kareharriz inguratutako paisaiak, oso paisaia politiak, konplexuak, baina ikusgarriak. Hau da, ia gizarte guztiak gustatzen zaizkigun paisaia horiek dira. Beti lotuko iteu mendi ingurukin, mendi oso malkartsuak, oso pikodunak, kolore gris hori ikusten duguna, arroka biluzia. Nei pertsonalki pio gustatzen zaizkit, eta bere atzetikan historia oso luzea dauka, oso komplexua daukan eremua da. Aha, nondi dator kare guzti hori? Bueno, karea, lehenengo jarri bargea kronologia geologiko baten. Hau da, jarri milioika eta milioika urte eta atzera, bale? Eta azkenen da arroka, bertan paisaia karstikoetan nagusitzen den arroka da, kareharria, esan bezala grisa, eta kare hau, arroka mota hau, akumulatu izan da milioika urtetan eremu tropikaletan, hau da, itsasoa oso epela, bero, itsaso bero eta epeletan, nun itsasazpiko espezie pilo bat biltzen diren tokioietan, arrezifeak eta koralak piloak diren aberastasuna handia dagoen tokioietan, eta milioika urtetan sedimentazio prozesu luze baten ondorioz, hori dena junda akumulatzen, pastilo baten kapa batzuk izango bazian bezala, eta konpaktazio horren ondorioz sortu da arroka mota hori, bale? Da kareharria. Orduan, kareharria hori moztu ezkero eta lamina txikitan moztu ezkero eta mikroskopiotan bidatu ezkero, dena, biltzen duen guztia, ia materia organiko bat. Da, espaldiko materia organiko bat, bizidunak, eta hoi guztia bilduta sortu da arroka komplexu hori. Hortaz, hortik oinarrituta oso argi eduki behar dugu dela arrokat, zeina oso azkar disolbatuko dan, batez urarekin, prezipitatzen dan urarekin. Horregatik hartzen ditu oso forma bitxiak. Honekin ze refleksio txiki egin dezakegu, Euskal Herrian oin dela milioika urte, itsaso tropikal baten gendela, gu hemen gaur egun azaltzean Tokiontan, etzeon lurra, itsaso bat zegoen, itsaso tropikal bat, arrezifeke pilakekin gaur egun gutxi gora era Karibe ingurua izango zana bezalakoa, Zeona konturatzea, 37 urtekin nik, beste dozkezuela, Euskal Herria itsaso tropikal bat izan zela. Horren aurretikan beste itsaso mota bat izan zen, prozesu luze bat da, eta ikasi deun bezala, lur planeta eta plaka guztik moitzen jundia denborantzear, garai konkretu honetan. Gaur egun txindoki, hanboto edo hiru erregen maila ikusten ditugun espazio kareharritxu horietan, karstiko horietan ez, gari baten itsaso bat egon zen. Hoi da, gaudotokian... Pentsaken ezakien, edo ikasi dugu igual eskolan nondi gatu zen, baina itsaso hori tropikala zela. Baina ez hasi esaten Kariben bizi zela, Ojo, Hanbotoko puntan zaudenez, Karibeko arrezife korala zapaltzen nahi. Karibe bezalako bateko arrezife baten gainen nao. Hor akumulatu da nao milioika urteetan, plaken tektonikan mugimenduarekin eta kolpatzeko garaien, kareharri guzti hori, sedimentu guzti hori azaleratu intzan, eta hori gatu da nagusiki leku konkretu batzuetan, ez guztitan, mitologia guztia, arroka mota guztia ez da kareharria, baina esanguratsuena dana, Nola bitezteko horrek sortzen ditu Pirineoak.
Adibidez, Pirineoren zati nagusi bat, kareharriz beteta dago, bueno, beste arroka mota pilo bat dago, Aiako harriak adibidez ez dira kareharrizkoak, hoi granitua da, baina bueno, ja sartzea hasiko zen beste historia geologiko luze bat. Beste baterako gordeko duguna, baina bereziak dira, berezia da Aiako harria, eta, bueno, hasi gara ulertzen zergatik. Hoi da, eta, bueno, horregatik, kareharria, esan bezala, forma oso komplexuak emango izkigu, hortaz, geomorfologikoki, bai, morfologia, lurra zalak daukan morfologia oso berezia izango da. Bale, gero ikusiko dugu gutxi gorabehera ze tipologia, ze forma desberdin aurkitu ditzakegun, bale? Hoitako bat oso ezaguna izango dana. Hortaz aparte, hidrogeologia, ze urarekin elkar lotuta dago, harreman oso sendoa dauka ura eta nolabait, mendian gabiltzanen da batean gabiltz, mendi magal batean edo laugune batean, eta errepente ikuste dugu zulo moduko bat, bale, hola, neko borobila izaten da beti, neko perfektua. Bai, baina guk oinez jeizte dago binengo problemi gabe batzutan, beste batzutan oso sakonak izaten dira eta bizkat arriskutsua da, bueno, dolina horri deitzen zaio, bale, dala, desplome moduko bat, bai, arrokak goiti bera eroitzen dira, eta iristen da toki baten, kareharrizko arroka desagertzen dan, eta kapa impermeable batea iristen gean. Hau da, urak ezin du pasa. Hortaz gehatzen da, laku moduko bat. Bai? Bere garaian, urez beteta egongo zan, gaur egun ja ez diteu urakin ikusten, bale? Ur hori evaporatu da, desagertu egin da. Hortaz dira, zulo borobil batzuk bezala mendian. Bai? Hoi dolinak. Dolinak elkarren arten juntatzen hasten dianen, bai, konexioek dauzkatenen polge deitzen zaio. Polge haundi bat bihurtzen da. Vale? Polge adibide bastante dauzkagu, beraztegin, bidanian, olatzen, mutriku eta deba ingurun, bueno, toki oso interesgarrik dira, ze, bueno, ez dira edonon topatzen, baina paisajistikoki oso politiak dira. Eta gainean normalen bihurtzen dira eremu batzuk, nun ez daukaten irten bideik. Bainera bat izango bazan bezala. Oda, esatezu, eta erreka mendik nundik ateratzen da. Ze normalean, aranak, bai, hasiera eta bukaera daukate itsasoan. Toki hauetan daude zirku batean bezala, itxita. Bai, eta horrek esan nahi du ura lurrazpitik sartuko dela eta alde egingo dula. Oda, azaletik ez dugu ikusiko ur hori nola igarotzen dan. Bale? Hortaz, horregatik dira berezik eta bueno, bere garrantzi geomorfologikoa handia daukate. Hortaz aparte, lapiazak, lenarrak, baita ere euskeraz deitu izan zaie, hauek dia lur azalazalean aurkitzen ditugun arroka azaleratze oso biluziak, ia vegetaziorik gabe, kareharria biluzik, hau da, mendian gabiltzanen tokioi da nun zaila itezaigun aurre egitea, arroka oso gogorra, gaina zuloz betetako tokioetako bat, adibide garrantzitsu bat hemen Larrabelaguako eremua, ez dakit ezautzen duzu. Bai. Bueno, Larrabelaguako eremu horretan puntu batetik aurrera dena lapiaz bat da, eta zoaz lapiaz horren gainetik. Eta tokia arriskutsuak dira, sima oso sakonak egoten dira, bueno. Inoiz uste daipatu duzulazuk eta inoiz hemen Euskal Herrian egindako ikerketen inguruan eta aritu ginen, Larrabelauatik areterainoko konexio hori, ez? Nola ematen den lurrazpitik eta kareharrizko egitura oso bat da hori, ez da? Hoi da. Kasu hortan oso sakonera handiko sistema subterraneoa daukagu bertan, bale? Hemen Gipuzkoa, Bizkaia inguru honetan, bueno, sistemak motzaxegoak dira, ez dira sakonak, baina Nafarko Pirineotan azkenen kareharri masa askoz ere handigoa da, hortaz gaitasun gehiago dauka desplazatzeko eta bere bidea egiteko urak kareharrien artean. Hauek beste batzun artean, arkaitzak, iturburuak, arroiak, hau da, hitzarteak, bueno, horiek izango liake pixkat forma exokastikoak, bai? Karstan
kanpo kaldetik ikusiko ditegunak. Endokarstikoak ere existitzen dira, hau da, lurrazalean beharren lurrazpian garatzen diren sistemak, eta hauek nik uste diela normalen ezagunenak, batez koazuloak, simak, akuifero hondiak, edo lurrazpitik sortzen diren eta dijoazen ibaiak. Vale? Pentsatzen dugu bakarrik ibaia dijoaztela azaletik, azaletik jun aurretik lurrazpitik ere badijoaz, eta sekulako bideak egiten dituzte, izatez gaina, esaten dute dela kontinente bat oraindikan esploratzeko daukaguna lurrazpikoa, itsasazpikoa bezala, badaudela toki batzuk non gizaki oraindikan ez da iritsi, kareharriarekin berdina gertatzen ari da. Daude toki pilo bat oraindikan ez da inor iritsi. Hortaz toki hauetan baita ere aurkitu ditzakegun elementu geomorfologikoak eta geologikoak oso bitxiak dira eta oso bakanak kasu batzutan. Batez ere fauna aldetikan, oso fauna endemikoa egoten da bertan, eta oso berezia. Oraindikan ikertzeko bastante daukaguna. Galdera bat sortzen zait, Andoni, ez dakit erantzuna bagotu dakizune, itxaso sakonera horiek ikertzeko arazo nagusia, teknologia eta osasuna dira, presio handiko espazioak dira, eta bada momentu bat, non gizakiak arrisku hartzen duen urazpian presioengatik, lurrazpian arriskuak ere badira, presio egoera horiek berak ematen dira, oxigeno gabeziak ero horrela ematen dira? Ez oxigeno falta batik. Ez akaso presio hori, baina oxigeno falta bai, ez? Ondi izan dira kasuk, jendea erreskatatu beharra izan dutela, edo segun eta ze sakonera iristen dian, oxigenoakin jaitsi beharra auki dutela, ebereste igotzea bezala ez, bombonakin. Lurrazpira jisteko baita ere olako kasuak eman dira. Zenbat metrotan ikertzen da lurrazpian gaur egun? Kilometro pilo batera jaitsi izan dira. Bai, kontua da ez dala jetxiera vertikal, perfektu bat, eskalonatzen doa, hortaz kilometro asko betetzea azkazu. Eta estimazioak egin behar izaten dira, ez? Gutxera zesakoneratan. Adibide bat oxigeno faltaren kontuakin, eta nahiko ezaguna izan da, Atapuerkako sistema arkeologiko hortan, dago Sima de los Huesos izeneko toki bat, non akumulazio oso handi bat dagoen giza ezurrena, bere garaian berta jisteko jetxi bartzuen sima oso luze batetikan, eta etzeon beste ez irten biderik, ez da modurik bertara iristeko. Hortaz, bertan lan itezuten arkeologoek, arazo larria pasa izan zituzten oxigeno falta horrengatik. Orduan, denbora estimazio konkretu bat pasa behar zuten bertan, induzketa egiteko, eta berriro buelta arna sartu alizateko, ze komerik egon daitezke zentzu hortan. Hainaiz batofobia pixka bat sentitzen. Batofobia da kobazuloi beldurra diena. Bai, zulo luze eta bai. Bai, baina horrelakoak dira ikerketa hauek, ez? Bai, azkenen esan beharra dago, oso jende gutxik egiten gauza da, egia da. Baino... Jende askok nahi izaten du hori egin, alegia. Ez dakit, ingeniero aeronautikoen artean denek ez dute espazioera joan nahi. Baino, bada, espazioera joatea. Ez dakit, horrelako ikerketetan lurrazpian sakon murgiltzearen bada, ez dakit, estatus eta ikerketa gogoa handiz egiren ez zerbait? Azkenen lotzea kasi kirolakin, espeleologia kirola da. Eta forma fisiko osona behar dezu, segun eta zetokita juteko. Hortaz, nik uste ozein ez daula gai hortan sartzeko. Eta, karo, kobazuloak aldira, edo sistema subterraneo guzti hauek aldia ikertu, kobazuloaren sarreran, eta hor gehiago hitz egiten dugu testu inguru arkeologikoa, prehistoria, historia horrea eta kontua guztik, eta beste gauza da, geologikoki benetan, nola funtzionatzen duen sistema guzti hori ezagutzeko egiten dituzten sarrera oso luze horiek. Bi alderdi ezberdina daude, bietan kobazulo sistema eta ia sistema antzekoa ikertuko duzu, kobazuloan testu inguru hortan zaudelako, baina bi gauza desberdin dira eta prestaketa oso desberdina da. Baina nahi behintzat interesgarrena iruditzen zaitena, eta igual da niri gertuna datorkiten kontua dela arkeologiarekin zerikusia daukana. Orduan, kobazuloaren sarrera hoitan gertatzen den kontua izan hori da. Kobazuloetako sarrera hoitan, azkenen gizakia bertan bizi izan dalako, edo erabili izan dulako babesteko, eizarako, dena delakoa margoak egiteko. Alare kontu hontan, margoan kontuan aurkitu izan dituzte oso sakonera honditan, eta 30.000 urte atzera argiaren erabilera oso simple batekin, kobazulo barru batera sartu, elementu gutxikin, eta paretean margotzea, zailtasun puntu handi bat zeukan.
gaur egun, incluso oso zaila egite zaizkigun Tokioitara iristen ziren, eta hori ikertzeko ere puntuitara iritsi behartzea, eta prestatuta egon behartzea, noski. Badakit oso gustoko duzulazuk Araxes ibaiaren inguruan sortzen den zona karstikoa, hola deituko diogu, ez dakit, Kareharri inguruko inguru bat, Nafarroatik Gipuzkoarako, baiara horretan ez, Larraun inguruan jaio, eta Tolosatik barrena Orioraino Gipuzkoatik barrena egiten du Araxesek bere bidea ondoren, eta badakit inoiz zure maite duten batean aipatu diguzulako hor txokoren baduzula fitxatuta, eta oso gustoko ingurua duzula, eta uste dut horren inguruan ere aritu behar dugula. Baina, arratsaldeko 5 bueltan ditugunez, saltotxa egingo dugu segituan Naiz Irratiaren estudio zentraletara, eta jarraituko dugu, azken ordukoaren bila egin behar dugulako, konexioa hain zuzen ere Egoi Belategi lankidearekin. Egoi Belategi, arratsaldeon. Baita zui ere. Arratsaldeko 5 puntuan eta berritasunak Donostialdeko Esiaren aferan, izan ere Osakidetzako zuzendari nagusi Rosa Perez datorren astelenean bilduko da Donostiako Esiko medikuen ordezkariekin bertako zuzendaritzak kargua utzi ostean sortutako gatazka konpontzeko helburuz. Gotzone Sagardi Osasun Sailburuak bere aldetik agerraldia egingo du egun horretan Legebiltzarrean abenduaren 19. Medikuek uste dute gatazka konpontzeko bidean dagoela, biharkoan batzarra egingo dute eta ondoren prentsaurreko eskaini euren ikuspuntua ezagutarazteko. Eta Madrilen duela ordu bete inguru jakin dugu abortuaren legearen erreforma onartu dela ostegun honetan Espainiar Estatuko Kongresuan eta orain senatura pasako dela bertan tramitatua izan dadin. 16 eta 17 urteko emakumeek gurasoen baimena lortzeko baldintza bertan bera utzi dute besteak beste. Bozketari ekin aurretik legearen defentsa egin du Espainiako berdintasun ministro Irene Montero. Con esta ley, con la nueva ley del aborto, estamos garantizando que las mujeres puedan ejercer su derecho a la interrupción voluntaria del embarazo en el hospital más cercano a su domicilio y con la red pública como referencia. Recuperamos, como han dicho muchas veces... Ministroak nabarmendu duenez, erreformak bermatzen du emakumeek etxetik gertuen duten ospitale publikoan abortatu ahal izango dutela, 16 eta 17 urteko neskek ardunaldia borondate zeteteko duten eskubidea berreskuratuko dela gurasoen baimenik izan gabe, eta azken belaunaldiko antisorgailuetarako sarbidea erraztuko dela eskoletan hezkuntza afektibo sexuala areagotzarekin batera. Arratsaldeko 5 eta minutu bat entzule errepideak lasai ditugula dio trafiko zuzendaritzak. Hauxe dena momentuz informazio gehiago arratsaldeko 6 aurrera informazioaren ariaren 3. edizioan. Naiz Irratia. Eskerrik asko Egoi Belategi lankideari, aurrera goaz eta, inguru kastikoetan murgiltzen jarraitu behar dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta ipatut giro hauetan jarraitu behar dugula eta giro hauetan jarraitzen gabiltzala. Andoni, badela zuretzat, Araxesko ibai arroa oso inguru interesgarria, aipatzen ari garen, ezaugarri geologiko hauek aztertzeko, hola esan dezakegu? Bai. Ez pentsa, hemen irakasleren aurrean gauzei paso ematea ez da bat edo, Geologiko baino, geomorfologiko netzako. Ojo! Ez naiz geologoa, naiz geografoa naiz. Eta nik uste geografok daukaula lotura gehiago geomorfologiakin, geologia utxakin baino. Geologok daukate, nik uste baitare lotura oso ondia geomorfologiakin, baina gu ez gehain beste gertuatzen geologia kontuta. Da, zientzia asko zientifiko empiriko goa eta zentzortan enaiz atrebitzen geologia kontutan horren beste sartzen. Ados. Orduan, Araxes esaten duzu, bai, Araxes netzako esan urte desente damakite ere muertan ikertzen, alde batetikan gradua maierako lana horren ingurun eginteko aukera eukin non, hortik tiraka artikulotxoa baitare atera nun Araxesko paisaia ingurun, eta urte batzuk badamakizkit gai horrekin, eta azkeneko urtetan, gehiena interesatu izan zaitena da, bertan dagoen Kareharri eremu zabala. Batez jende oso gutxik jarri dulako atentzia horren gainen, ez da asko ikertu,
eta horri lotuta gainea Kerbeltz espeleo eta kultura taldeko kidea izan da, eta bere garaian Iñaki Alonsok utzitako legatu horri esker, bertan ja lantxo batzuk egiten hasi ginen, bai? Eta batez lotuta kobazuloen kontuarekin, bai? Batetik karst eremu guztioi balioan jartzeko, paisaia balioa, ondarea balioa, biologia aldetik, bertan azten den landaretza aldetik, eta hortaz paisaiaren estetika horretatikan, baina gero zentratuta konkretuki kobazuloetan. Bai? Eta kobazuloekin batera, lehen esan duten bezala, arkeologia di joanez oso lotuta, bai? Batez kobazuloen sarrera horietan, azkeneko 3-4 urte badamakizkigu zentzu hortan, katalogo moduko bat egiten, katalogatu nahien inguru hortan, bai Araxes inguruan, Nafarroa eta Gipuzkoako eremutan, edo Oria, Arro, Erdi inguru hontako hainbat tokitan, zenbateainoko kobazulok dauden. Alde batetik ezagutzen zienak berrikusi, katalogatuta zeudenak berrikusi, eta beste batetikan prospekzio lan baten bitartez eta mendira joan, botak jarri, eta kareharri eremu hoietara juten ikusi ea kobazulo gehiago dauden edo ez. Batez interes arkeologikoa dutenak. Lanketa horretan ze topatzen diteun, batzutan tristura handiko gauzak. Eta dala zaborran pilaketa ikeragarrizkoa. Eta justu aurreko asteburun horlako irtera bat egin genuen, Bidania inguruan, eta sartu ginen batean pentsatuz, ze toki polita aurkitu deun, interesgarria da, eta sartuta bezain bez pronto, pentsatu ezin dezun. Norbaitek topatu du lehenago eta ez du baloratzen jakin gainera. Ez, eta urtetan. Eta akumulazio bat oso handia gauza oso desberdinak. Plastikoak, elektrodomestikoak, botillak, denetik, metalak, baina aurkitu daitezken zabor tipo oso desberdinak, hor akumulatuta. Eta horrek, moralki edo sensibilitateari dagokionez, ze gaitza suposatzen duen baztertu gabe, osasunari begira ere, azkenen filtrazioak, egitura horietan ere, uretan amaitzeko arriskua ere badago, ez? Zabor horiek egin kontroli gabe horregon da, ez? Bai, esan duen bezala, ez? Karsta hidrogeologiakin oso lotuta, urarekin oso lotuta, uraren sumidero garrantzitsuak dira, kareharriak, ura prezipitatzen da, lurrazaletik pasatzen da, eta kareharrian kontaktuarekin, disolbatzeko garai hortan, hortik filtratu egingo da. Ur hori akumulatuko da lurrazpian, eta gero gure iturburuetara iritsiko da. Iturburu asko eta asko, kaptazio eremuak dira, eta herri batzuk, herri txikiak normalen, mendinguruko herriak, erabiltzen dituzte kaptazio horiek behien etxetako urarentzako. Hortaz, hor tartean, zaborrez bildutako simak eta kobazuloak balin badaude, eaten ari zanen ur hori dijoa beteta, auskaloze partikulaz, metal partikulaz, plastiko partikulaz, eta hori zehar kontuatzen. Eta holako momentutan, mendin galduta, toki baten noniako berturarik ez daukezun, topatzen zen holako gauza batekin, frustrazio eta tristura puntu oso handia etortzen zaizu. Eta noetek lan hartu, horregatu guri. Ez, esan barruna ze amorrua, ez da, ez dakit, mendian ibiltzen eta ur boteia daukat, eta ona botako dut ez askotan izaten da, ez aurretik pentsatuta, mikrouin labea, ara eramango du. Araño joango naiz. Eta araño joango naiz, eta hor botako dut. Aurretikan pentsatutako zerbait, eta horrek sekula amorrazio baten du. Askotan aurkitzen dira baita ere ezurrak, animali ezurrak, zakutan sartuta. Zakurrak izan daitezke, behiak edo gaitzen bat pasa duten animaliak, akatu, eta gaitz hori modun batea gainetik entzeko, kobazulo bateko ditut, eta arazoa gainetik entzen dut. Badakizu, bueltan etorreko zaizula modun batea bestea. Hoi alde txarra. Eta horrelakoetan zer egiten da? Antolatzen dira horrelako espazioak garbitzeko ekitaliak ez, baina, kedadak. Bai, hor, normalen hoi sortu behar duten entitateak normalen udaletxek izaten dira, kontaktuan, diputazioarekin, haiek permiso eman, eta diru laguntza txiki batekin, zazkenen, segunetan nun dauden, zenbat kantitateko zagoa dagoen. Logistikoki zerbait beti behar izango da. Hori guztia moitu inber dezu, eta mendiko pista, errepida oso urruti balin badago, hori guztia moitzeko, bere kostua dauka. Baino gehienetan modu voluntario baten egiten den zerbait da, baino egiten da, eta gauza oso interesgarriken dira, Alkizan, Olatzazpiko kobazuluan udara hontan izan zen uste dut, horrelako lanketa bat egin zen, eta interes arkeologiko handia daukan toki bat izan da,
zeon zabor guztiak kendu da, eta segurazki ikerketa proiektu bat irikiko da bertan, ze berez arkeologia intereseko toki bada, baina, karo, bete da zaborrez urtetan eta horrek, bueno, tokia kaltetu du, bai, testu inguru aldatu dezake baita ere, eta kutsatu dezake. Hortaz, hori da alde txarra, koazuluek daukaten alde itxusiena. Baina alde politia ere interesgarria badauka. Azken minutuetan murgiltzen ari gara, baina oraindik minutu gutxi batzuk baditugu azaltzeko nola antolatzen dituzuen prospekzio lan horiek, nola antolatzen dituzuen ikerketaren lekuan bertan egiten diren ikerketa parte horiek, ez? Ba, hoxe, esan deten bezala, katalogazio lan sakon bat egin dugu azkeneko urte hauetan, eta, junkea biltzen, interes arkeologikoa daukaten, koazulo, desente, bai? Karo, oso modu, gure musutruk egiten dan lan badanez, atzetikan Arantzadi zientzia elkartea egoten da, entitate zientifiko, profesional bat bezala, eta hortaz, katalogazio lan horretan bilatu diteun ere mu interesgarri hoietan, gero Arantzadi zientzia elkarteko arkeologoek, antolatzen dute nolabaiteko ikerketa proiektu bat, udaletxeekin, harremanetan jarrita edo Foru Aldundiarekin, eta bertan ikerketa proiektu arkeologiko bat egiten da. Hortaz, aurrera begira, irikita dago proiektu, nik uste, bastante garrantzitsu bat, bere emaitza politiak emango ditunak, eta azkenen balioko duna balioan jartzeko arkeologia, hortaz, historia ondarea, aurre historiaren ondare guzti hori, eta aldi berean, eta gehiago nahi gustatuko litzaidaken nik hartuko nuken lanoitako bat, eta gustatuko zitzaitena noski, alderdi geomorfologiko horri ere, paisaia geomorfologiko horri ere, balio ematea. Eta ikertzea eta ulertzea ze badan eremu hauain interesgarria, komplexua, eta nola dan posible oain arte, ikertu ez izana toki hauetan, eta nik uste hor ate polita daula irikita, eta zer esan handia emango dula. Andoni Mateos Kaberorekin ikasi dugu gaurkoan ere, oraindik ere izango ditugu bestelako errealitate, paisajistikoak, morfologikoak, eta ez dakit zenbat esparrutara eraman gaitzaken, baina gaurko zagurtu egin beharko dugu, eskerrik asko Andoni, eta gu joango gara, esaten dugu esaera batek ez, jakitunak ilargia seinalatzen duenean, inozoa atzari begira geratzen dela, eta guk hori ingo dugu pixka bat, nola Andonik esan digun, garai batean Euskal Herriari, gaur egungo kare esparru hauek eman zizkion itxaso ura tropikala zela, hartu dugu Goxuan salsaren kantu hau, lorak eskaintzen, eta giro tropikaletara egingo dugu bidaia horrengo minutu hauetan. Andoni Mateos, mila esker. Zuei, mila esker. Agor. Arraizen kenduan takalien alkarren eskutik joan ginen, baina egun baten inori ez ere zanpari infernu ezagutu zendut bizitzen iez egin eutxun egin zineta
Arratsaleko 5:04 goxuan salsaren lorak eskaintzen ari garantzuten, eta segituan asteburura begira jarri beharko dugu Oiana Maritorenaken beren eskutik arte eszenikoen proposamen mordoa ekarri dugulako zuentzat. Iepa, gehiagorik ez dugu behar, aurrera egin behar dugu, eta bagoaz esandako proposamen mordori zuei orkestera. Keep Calm and Bigarren Kafea. Atera kuadernoak eta zorroztu arkatzak edo prestatu boligrafoak, ze badokagu plan mordoa esan da bezala arte eszenikoei dagokionez, ostegunero bezalaxe, Oiana Maritorena genberen eskutik, eta bihartik ostiraletik abiatuta badaukagu lehena, laika, esaterako. Espaziora joango gara. Lehen aipatu zu ez, espaziora batzu joan nahi izaten dutela, berrizko kulturretxean atxaleko 5 ikusgai ongo da laika ikuskizuna. 1560 eta 75 urtean, Moskun, hortxe kokatuko gara. Espaziora joan zen lehen txakurra izan zen. Eta Kataluniako konpainia batek sortu du lan hau, eta hizkuntza ezberdinetan egiten du. Beraz ez dakit azpitituluekin izango den edo nola egiten duten oso hizkuntza anitza baitu lan honek, edo behintzat hizkuntza ezberdinetan eskaintzen dutelako. Laika txakur gaixoa. Etzan inoiz bueltatu. Hori du espazioak. Bai. Mikel Martinezen bakarrizketa izango dugu, Abadiñon, Isiotu elkartean atxaldeko 7 tabernaria, instrukzioak botatzeko kaina bat ondo. Batetik bestera, benetan be konpainiakoak Patrizia Urrutia buru dutela, ostiralean errenterin egongo dira Niesenen atxaldeko 6 eta larun batean berriz Lugaritzen. Eta otsailean ere, Donostiara bueltatuko dira, Donostian, hau da, eskainiko dituzte, bat baino gehiago, eta familia osorako ikuskizuna litzateke hau. Txoriekin hor mugimenduan dabiltzana, eta hemen bere estonografia egin zuen egilea, Amaia, duela gutxi izan genuen, eta pixka bat kontatu zigun lan honi buruz. Dantza pixka bat, Huellas edo Aztarnak lana, Zarauzko modelo aretoan izango da ikusgai arratsaleko 8 eta ikuskizun honetan dantza afrikarrak izango ditugu. Eta bere saldietako bat hauxe da, 1000 begirada daude, baina taupada bakar bat. Eta dantza afrikarrak duen indar eta taupada horiek ziur oholtzan ikusiko ditugula. Beste dantza ikuskizun bat, kasu honetan flamenkoa, La Gloria de mi Madre. Tafaiako kulturgunean izango da arratsaleko 8:30. Eta historiatxo bat kontatzen du. Gloria, flamenko dantzari ospetsua da, eta bere ama ere, bere garaian oso ona zen, baina bizi zuen egoeragatik ezin izan zuen mundu horretan aritu, eta orduan lan hau bereziki artisten amei eskaini nahi izan diete. Eta orain zer,
Kukaik sortutako dantza ikuskizuna Tabakaleran izango dugu Donostian ostiral eta larun batean arratsaldeko 7:00 eta oinarri hartu dute pieza hau sortzeko soka dantza. Eta hortik abiatuta balioetan sakonduko dute eta Jon Maia izan da lan honen koreografoa. Eta ganbara ikuskizuna Markeline konpainiarena Orozkon izango dugu arratsaldeko 7:00 Donibane antzokian. Eta gaur pixka bat gehiago ezagutuko dugu Markeline konpainia eta lan honi buruz ere geroxiago hitz egingo dugu. None of these toys on lease to made your whole year in a week too, yeah. Main bitch out of your league too, side bitch out of your league too, house so empty need a centerpiece. 20 racks a table cover. Ostiralari dagokionez esan beharrekoak esan ditugu, baina larun batak ere badakartza plan mordo, Jana. Bai, eta gainera goizean goiztik, hasiko gara, edo eguerditik. Eguerdiko 12etan, Hernaniko La Milagrosan, Magma Mia lana eskainiko du Bea Egizabalek. Eta izenburuak esaten duen bezala, Magma Mia basutan dago, bakarrizketa honetan. Bea eta sumendia lertzeko puntuan dago. Segurazki ondo pasatzeko momentua eskainiko duela. Zarra dantza ikuskizuna da, Basauriko sozial antzokian arratsaldeko 8:00 egingo dena, eta Adriana Bilbao dantzariak egin du pieza hau. Kasu honetan bere aitona omenduko du, bere aitona atletiken aritu zen futbolari famatua omen da, Telmo Zarra Onandia, eta berak esaten duenez Telmo zarra zen, ona eta handia. Eta ordun lan hau berari eskainiko dio eta futboleko usteet ekipamenduarekin edo ateratzen dira eta pentsatzen du mugimenduak ere, bitxiak izango direla. Eta beste dantza ikuskizuna, kasu honetan Zehar, Berrizko Kulturretxean 7:00 eta Asier Zabaletaren edo Ertza konpainiaren lana da, bera ikusiko dugu holtzan Iñar Sastrerekin batera, eta Tximeletaren bizitza edo hortik abiatuta norbanakoaren bizitza, denborak, ze zentzu daukan eta pixka bat horren inguruan hausnartzeko lana. Azken txanpar horbiltzen ari gara, asteburua oraindik estutu nahiko bazenute aukerak izango direlako. Bai, Altxasurekin jarraituko dugu. Igandeko proposamenetaz ari gara, hori da, bai, igandean Altxasu ikusgai izango da Lezoko Gezala Auditoriumean, arratsaldeko 8:00. Beste lan proposamen bat, Biba Boy, Dario Fo eta Frank Arrame akorduan. Bi pertsona hauen ibilbide eta beraien lana ezagutzeko aukera izango dute, Mendexako udalaretoan arratsaldeko 6:00. Eta irakurketa dramatizatuak dira, bi autorenak, eta esan bezala, bi autore hauek ezagutzeko aukera emango digutenak, eta Mikel Martinez ere hortxe arituko da, Sandrarekin batera uste dut. Lehendakari gaia, Azpeitiako Soreasun, arratsaldeko 7:00, eta dantza ikuskizun bat Berriketan, Ziortza Bolibarren ikusgai flamenko eta txalaparta uztartzen dituen Lapulgaren lan hau. Garbi geratu ez pasaizue, egin atzera nola, asmatu eta errepasatu Janaren agenda, egia esan zer ikusia eta zer gozatua badago asteburuari dagokionez. Guk segituan agurtuko dugu gaurko kafe hutsa tarteko protagonista. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. On a summer evening, and it sounds just like a song. I want more berries and that summer feeling. It's so wonderful and warm. Breathe me in. Jonkepa Zumalde Moreno eta Markeline. Amorebieta Etxano, aktore eta Markeline konpainiako artista. Markelinek 1986 urtean sortu zenetik, 37 antzezlan sortu ditu. Hainbat urtetan, bat baino gehiago gainera. Esaterako 2022 urtean, Ganbara eta Mamut sortu dituzte.
Jonkepa Zumalde, gure gaurko gonbidatua, horietatik 17 tamaino gehiagotan egonda aktore gisa, eta teknikari, eszenografo, eta gaur kontatuko dizkigun hainbat arlotan ere, badabil bertan lanean. Summer feeling, getting washed away in you. Breathe me in. Markeline konpainia kooperatiba bat da, eta bertan Jonkepaz gain lantalde egonkorra dute. Hori baita euren helburuetako bat. Egitura artistiko egonkorrak izatea, sorkuntza prozesuan, ekoizpenean, eta baita ondorengo exhibizioetan mantentzen dena ere. Taldeak oso estilo pertsonala du. Keinu lanean oinarritzen da. Objektu, estetika eta lengoaia ezberdinen inguruan egindako ikerketei esker eta oso lan bereziak sortzen ditu. Horrela denboraren poderioz, disiplina ezberdinak nahasten joan da konpainia. Dantza, akrobatziak, ikusentzunezkoak eta beste hainbat. Beti ere, euren lana aberasteko asmoz. And it sounds just like a song. I want your belly. Begirada kritikoa duten lanak sortzen dituzte. Gure garai eta memoriari buruzkoak. Zinetan ikusleek, beren gatazkak islatuak ikusiko dituzten eta horrela, hausnarketara eramango dituzten. Euskal Herri, estatu mailan eta nazioartean arrakasta eta ibilbide handia duen konpainia da Markeline. Kale, areto eta familia naiz helduentzako antzerkia egiten duena. Konpainiaren lana zinez interesgarria da, eta gaur barrutik ezagutzeko aukera izango dugu. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Jonkepa Zumalde Moreno. Eskerrik asko. Arratsaldean, Jonkepa. Lehenengo galdera nik egingo dizut, Jonkepa, gero gehienak, oianak eta kafeutxa izena duen tarte honetan, lehenengo galdera ala beharrezkoa. Kafezalea zaren, bai ala ez galdetu behar dizut. Ba, bitu, eman diguzuen aukera honegaz, osea, kafe honegaz, guztote posgarrena dala gaur. Txarrena da oinek kendu diatela kafina eta guztia orduan dana deskafinatua hartu barritu dela, baina guztua, bai, oso gustora. Nahiko deskafinatu ona da hori. Bai, zaporez bintzat ez du, ez da esnerik behar. Ez, bai. Eskerrik asko, Ez da zer asko. Nik ere batzutan ez preskripzio mediko batik, baina norberak sentitzen duelako ja, kafeen azelerazio hori egiten dut autua deskafinatuaren gatik tarteka, eta gira deskafinatu txarrak eta onak daudela. Kafe txarra eta ona dagoen bezala xe, baina bai, eskertzen da deskafinatuare ona dela. You can let it go. You can throw a party full of everyone you know. Not invite your family cause they never showed you love. You don't have to be sorry. Bueno, Jonkepa, pixka bat zuen konpainia ezagutzen hasiko gara. Nik aipatu dut Markeline konpainiaren ezaugarri nagusietako bat, akaso antzerki bisuala edo gestual hori egiten duzuela dela. Zenbaitetan testua ere sartu duzue, disiplina ezberdinak ere nahasten dituzu, objektuak, lengoaia ezberdinak. Zer da Markeline? Jode, eske lotza ematen dit bota duzun deskripzio anitz horregaz, baina nik uste dut Markeline azken batean evoluzio bat da. Hasiera noin dela urte dila, mimotik sortutako talde bat da. Eta mimo utzean, hau da, arpirisuria, eta, oin igual, hori izatea ematen dugu, lotza eman behar digula, baina ez, oso arro gaude. Hortik hasi ginelako, eta egia esateko, gorputza adierazpenarekin, eta gorputzakin adierazi algenituen historio horiek apur bat landuz edo bintzate gaiak sakonduz eta gaiak gero eta konplexuagoak egiten, eta gure asmoa zala beti, aurrera pausu bat emon, obra batetik bestera, pues azkenen evoluzio bat izan da, eta gaur egun, mimorekin ez daukagu zer ikusirik, baina bai gorputzarekin eta mimoak ekarri digun gorputza lantzeko, eta azken batean garrantzi emotea gorputzari, eta gorputza, botza, eta inguruan dauzkagun gauza guztiak erabiltzen ditugu, historia kontetako, baina beste erabaten. Askotan, zezaila den hitzik gabe ere adieraztea, ez? Batzutan jendeak esaten du, hori sinplea, baina azkenan gorputzarekin adierazte hori,
kriston lanketa da, eta espresatzera iristean iritzu zait magikoa. Bueno, guretzako igual agian ez da horren bestera, bueno, ez da saia egiten segula, baizik eta ez dugula saia ikusten, baina egia esateko, bueno, beti denik holan telebistan, aipatzagatik telebista, zine mutuarekin eta beti lehen behintzat ikusten genituen historioak eta oso ondo ulertzen ziren. Ez genuen ezen beharrez, eta nik usteot hortik apur bat adibide moduan edo ikusita, guk ere gure historioak egia esateko ematen deu, ezin dozula historia aztaitzakona edo bintzat, ezin dozula esan nire lengusuaren aitaren neskalaguna, hori ezin dozu adierazi, baina bai adierazi dezakezu sentimentuak eta gertaera batzuk, eta gero historia jarraitzeko hainbat ez daitez, pistak ematen dituzu, eta egia esateko oso historio komplexuak kontatzeko gai gara hitzi gabe. Bai, hori aipatzen zenuen oraintxe justu gai konplexuak edo historia konplexuak, gai gordinak tratatzen dituzue zuen lan askotan, baina umorea eta ironia ere hortxe sartzen dituzue. Nola aukeratzen dituzue gai hauek momentuan behar bat sentitzen duzu eta momentu honetan hemendik jarraituko dugu edo nola hasten da historia bat zuen kasuan? Gure kasuan apur bat hotzagoa da. Gauza da, normalan 2 urteko plangintza egiten dugu, eta plangintza izaten da apur bat merkatuan da zokan zer daukagun saltzeko edo, lan izatea. Baina, segun zer nolako ikuskizuna dauzkagun antzesten ari garenak, etorkizunean zer behar dugun, ez? Adibidez, aipatu zuen moduan lehen, kaleko antzerkiak, antzokikoak, aurre edo familia arteko entzako, eta baita ere helduentzako egiten dugu, jorratzen dugu dana, gero gauezkoa, zein egunezkoa, kalekoak ere. Eta orduan, segun zer egingo dugun, horra aipatzen dugu lan talde bat, ez? Eta esaten dugu, zelan bideratuko dugu hau. Norbaitek badoka idoiaren bat, eta norbaitek aurkezten badu idoiaren bat, ideia hori jorratzen goaz, eta apurka, esaten duguna gela ilunen sartzen gara, eta hor normalen objektuekin eta lan egiten dugu, eta hor ideia horreri apur bat bizia ematen dugu edo lotzen ditugu eszena batzuk eta gidoia osatzen goaz. Beste batzutan ideiarik ez dauzkagu, bakarrik ikerketa materialekin egiten duguna, sartzen gara hor gela horretan eta egiten duguna da aktore batzuk eta pasatu handik, eta objektu batzuk, geratu ditugun objektuak hoiekin lan egiten dugu eta ateratzen diezen irudiak edo asmakizunak edo dena delakoa, edo moldaketak, horrek ematen digu nolabait, zer nolako gaia jorratu dezakegun hoiekaz, ez? Eta horrekin egiten dugu gidoitzoa edo dena delakoa, ez? Begira, interesgarria, askotanik, pentsatzen agian gaitik abiatu, baina begira ze interesgarria objektu batetik gai bateruntz joatea, ez? Bai, izan daitezke modu ezberdinak. Bata da, hori ideia bati, apur bat idazten ditugu ideiaren nondin horakoak, eta horra azten gara ideiari apur bat filosofikoki edo ideia hori garatzen, baina alde batera, bestalderan daukagu, objektuekin ikerketak, eta beti apur bat bideratute gai horreri, ez? Baina batzutan objektuek ez dukate zer ikusi gai horrekin, eta egiten duguna da, zerbait bilatu, interesgarria izan daitekela kanpoan dauena koordinatzaileari, esatea, hau eta hau erabilizakegu, eta hau guztiak, urrengo baterako itziko ditugu. Eta bestera batera da, guztiz kontrakoa, ez? Ezten gara, jolasten, zasken batean jolas utza da, eta jolas horren etekinak izaten dira horre abutatzen ditugunak, ikusten dugunak, eta baliogarria direnak biltzen ditugu, eta normalean, hilabetea pasatzeu hala, badoa apurka zela ikusten, ez? Formartzen, edo formartzen, eta bakizu nondin ora joan daiteke gero sartu bat zarela hor norbera bere burua, sartu behar du bere buru, ezagitez, mugatu hortan, eta hor eraiki behar deu, dramaturgia bat. Oso garrantzitsua da guretzako dramaturgia eta ritmoa. Guretzako naiz eta eman, holan edozein gai atera aldenik, beti begiratzen dugu gure inguruan eta kezkatzen gaituzten ideiak edo zer da ari dan gertatzen munduan, eta normalean, beti horrek pistaren bat edo ematen digu beti gaia aukeratzeakoan. Adibidez, 2007an okerrezpanago ez dakit urtea ondo esan dudan, Areazko ipuinak obran minbizia landu zenuten, ari zinen esaten inguruko gaiak badira, ez? Minbizia, badakit, akaso. Nire alabak minbizia hartu zuen, ez dakit, 3 urtekin egon zan 2 urte hospital, egon gilen, 2 urte hospitalean tratamendu egin eta guzti hori, eta, karo, ni hor nengoela,
eta, bueno, ezintasun horretan, ez, lana, familia da dana uztartzea, eta, bueno, oso, nire lankideak oso onak izan zinekin, eta, bueno, tarte handiak eman ziaten, familiakin egoteko. Baina nik ikusten eguen hor bazegoela gaia, edo ez bakarrik gaixotasun beragaz, baizik eta umeak zer nolako indarra, zer nolako postasuna eta zer nolako bizi posa zeukaten, naiz eta gizorik egon, zer nolako indarra zeukaten, zer nolako indarra transmititzen zituzten, ez? Ingurukoei. Batzutan, gertatzen zen, gertatu beharreztana, ez? Baten bat bidean gelditzen dela. Baina, karo, nik esaten nuen, honetaz zerbait egin behar dut, eta, lankide izan ziaten, idatzi zerbait, eta, idatzi neuen, lan bat edo lako zer bat, baina ez umei eta berai gertatzen zaina, baizik eta guraso edo, kasuetan nire ikuspuntutik, ez? Eta, ospitalean, zer egin behar nuenik, atea zabaltzen nuenean, eta nire alabaren gelara sartzen nuen momentu, hasierako momentuti, hortatik, atera arte. Eta hor sortu genuen obra bat, eta obra honetan, zudien lehen esan duzuna, humorea nagusi izan, bazegoen aurre manipulazio batzuk, bazegoen musika zuzenean, eta bazegoen pertsonai bat erioa zana, eta hortik zebiela, eta azkenan nolabait lagun bat eramaten zegoen, nire alaban lagun bat, hori bai agertzen zen, eta naiz eta oso gogorra emon, eta gogorra izan, azken baten aurrek beste era batera ikusten dute dana, eta nik uste dut hori bai aurkeztu behar genuela, ez bakarrik badana posik eta postasuna, eta gai hori hartuta, ez da egite zintxoak izan behar ginen, eta orduan hori gertatzen dela ere adiraze behar genuen, ez? Eta nik ikusi neuen, familia eta nirekin barruan egon zirenak ospitalean eta obra ikusi zutela, naiz eta batzutan bortzatuta, baina ez da zanziatena oso ondo irudikatuta zegoela, ez? Zezken batean irudikatzen zan nire bizipena, ez? Ez nire alabak pasatu zuena bizita, hori ikusten zan bere, baina egia esateko nire alaba panpin bat zan eta ni mugitzen neuen, baina nire ikuspuntutik ikusitakoa zan, ez? Zer egin behar neuen denbora oro nire alaba, apur bat ari egoteko, zendan botikak eta medikazioen eraginekin eta apur bat animatzeko eta hor ikusten genuen erlazioak beraien artean ere nola bideratu, eta azken batean nola egin behar izan genuen kriston lana buruan ez zoratzeko, ez momentu gogor horretan. Lehen uste dut irudiak Iñigok jarri dituela, ez dakit berriz ere jar dezakegun, ze gaina obra honetan ere hitzak zeuden, ez? Eta orduan akaso zatitxo bat entzun dezakegu horrela areazko ipuinak lan honena. ¡Huelga parranda! Humoretxu. Denetaz barregin, egunak hain luzeak ez izateko. Egunero, berdin azte ninez. Medikoak, erizainak, onkologoak, drogas, analitika, kontrola, pirula, medizina, botikak. Lehen aipatu duzu, obra honetan, zure alaba panpina zela eta manipulazio aipatu duzu aurretik, akaso entzulek ez zuten, manipulazio uste dut ulertzen dela, ez? Antzerkiaren, txotxongiloaren kudeak eta hori manipulazioa da, ez? Bai, hori azaltzeko agian pixkat. Normalean, behitu, justo obra honetan bai txontxongilloa zan, normalean guk erabiltzen ditugunak ez dira txotxongilloa, baizik eta objektua dira. Orduan, objektuak horiek bihurtzen ditugu nolabait batzutan bizidunetan, baina batzutan bizia ematen diogu objektu hori naiz eta objektua jarraiten jarraitzen dugu, eta gauza da horreri guk manipulazioa ditzen dugu, manipulatzen dugulako objektua, karo, igual txotxongilloa manipulatzea, eta honera alaba manipulatzea ematen dugu beste gauza bat, baina hori izan. Eta guk azken batean niri asko gustatzen zait, eta nik egin dut, objektuen manipulazio hori, eta egia esateko obra guztietan edo gehienetan badago alako gauzak, ez manipulazioak, bai edozein objektuak az. Oso ikusgarria da, eta batean edozer gauza
transformatzea, ez baten, baizik eta 3, 4 edo 5 gauzetan, ikuslegoari harrapatzen dugu, eta esaten dugu, nola egiten dute, ze abilezia eta ze nolako sorpresak, hartzen dituen jenteak, hori ikustean, edo liburu batek bizi hartzen duela momenturen baten, eta beste gauza bat bihurtu daitekela. Ze politia den hori, eta irudimena ere nola jartzen den hor martxan, eta ze politia ikusteko ere, bai. De hecho, oin hasi gara, oin dela 3, 4 egun, hasi gara beste obra bat, sorrera edo sartu gara gela ilun horretan. Eta, material aukeratu dugu, eta horregaz ari gara orain buru belarri, eta egia esateko batzutan oso gogorra da, zenen ateratzen, ez dakit ez, ezken esatzen zu, ze obiektu nok aukeratu dugu, obiektu hau ez. Beste batzutan oso polita da eta oso atxegina ez, gaur goizan betan egon gara, gauza pare bat eta ditugu, eta posi gaude horregaz, eta gero, igual ez da aterako inun, baina bintzat oso posgarria eta niretzat gustagarriena hoixe da gure lanetik, ez? Egunerokotasun hortan bulegora sartu beharrean, beste batzutan egin behar duguna, baina horra sartzen garenean, eta azten garenean jolaz. Jolas, lehen esan duzu bitzori, bai. Orduak sartzen ditugu, eta eguna pasatzen dira konturatu orduko. Ikaragarria da gero, objektu horiek, sortmen prozesu guzti horren ostean, eta dramaturgia guztiaren laguntzaz, ze indarra hartzen duen ikuslearentzat. Batean, objektu soil batek, ikarragazko indar dramatikoa dauka, ez? Eta ikusla murgiltzen da batean, puntu batean, nun objektu horrek dena, bera bakarrik edo interakzio horretan, baina dena transmiti dezaken, ez? Eta hor dago akaso magia hori, ez? Eta indarra, ez? Niri asko gustatzen zait, edozein objektuk daukan indarra, ez? Bera bakarrik geldiri badau ere, claro, zuk azte zarenean mugitzen, eta azte mazara zerbait adierazten honegaz, zenolako indarra daukon, eta mundu guztia hor gelditzen da, ez? Hiltzatuta, eta claro, zuk egin dezakezun mugimendu apur hoiekaz, batzutan lor dezakezu, jente guztia hor isiltasun eta kontzentratuta egotea, eta edozein mugimendua eskumara edo eskerrera, jegindak badaki obiektu horrek begiak dituela, eta begira da fokalizatzen duela, nonbaitera, ez ordu mundu guztia, badoa honek begiratzen duen lekura, pues mundu guztia, haber zer gertatzen da, zer egiten dagoen, ez? Eta hori, zuen moduan, magikoa da. Bai. Galderatxo bat daukagu magia, ez? Bai, hau ere magikoki iritsi zaigu. Azalduko diogu, guri gaurko gonbidatuari, Jonkepari, astez-aste, horretxe egiten zareten ostegunetako kafe hutsa tartearen protagonista kateatzen zaituztegula. Galdera bitartez. Jakingo duzuzuk norden urrengo asteko gonbidatua eta Oianak Arentzako galdera bat eskatu duko dizu, baina joan den asteko gure gonbidatuak galdera utzi du zuretzat. Kaixo Jonkepa, zer da antzerkiaren munduari buruz gehien eta gutxien gustatzen zaizuna? Bueno, gehien. Pues antzespena bera. Nik uste dute lan itzela ematen dugu ikuskizun bat montatzen edo eraikitzen. Gure kasuan oso denboraldi luzea izaten da, urtebetekoa, urtebete epiku, eta hasieratik estrenaldira arte. Eta, karo, horre moten duzun denbora guztia, indarrak eta naia gogoak eta zure asmo guztiak, gero gauzatzen da taularatzerakoan. Orduan, klaro, taularatzerakoan, gu oso zorrotza gara eta oso kritikoa gure antzelanekin, orduan, ez bagaude gustora, ez du guztenatuko. Así que, principios oso gustora gaudenan, edo gustora gure lanarekin, taularen gainean egiten duzun momentu hortan, sortzen den binomi hori, ez ikuslegoa eta taulan gainean gauzenok, eta egiten den, sortzen den ez dakitez, elkar informazio trukaketa, ze batzutan guk egiten dugu historia konta, eta baina beraiek ere, segun zelan reakzionatzen duten, guk ez dakitez, jarraitzen dugu, naiz eta oso markatua izan dana, eta ez dugu improvisatzen asko, baina bai ematen dugu indarra jarraitzeko, eta naiz eta nekatu egon, edo zera jarraitzen dugu, eta emozio hori, gero txaloak jasotxakoan, eta batzutan gero ja bukatzen danean, eta ja jentea badoala ateatzen zainean berriro holtzara eta hurbildu nahi duenarekin edo sola salditxo bat edo izateko, hor sortzen den informazio trukaketa eta aurren eta helduen begirada hori
oso indartsua da. Eta orduan horrek ematen dizu itzelezko indarra jarraitzeko lanean, naiz eta nekatuta egon, edo zure etxetik oso urrun egon, eta ematen dizu indarra, nire kasuan 33 urte lan honetan jarraitzeko. Gutxien, pues igual, hain zuzen hori, ez? Bolada batzutan, etxetik kanpo oso bolada luzeak egiten dituzula. Alde hona dauko, noski, bakara, Rusiara basoaz, San Petersburgora, ez daki aztebete piku, karo, zuzan oso gustora eta dana, baina gero gauean, hotelera zoazenean eta aztezanean, txikia direnean alabak, beraiek azitze egite dola, pena hori daukazu ere, ez? Batzutan galtzen dituzula momentu batzuk. Ni hain erdibideko desertu batean malekoi san izun behin trampolin baten bihurtu oten aizen 2014 urtean esaldi hau esan zenuen eta galdetu nahiko nizuke oraindik ere pentsatzen ote duzun. Hezkuntza ikuspegi batetik ezinbestekoa da antzerkigintza eta gainerako adierazpen artistikoak lantzea. Zuek horretan saiatzen zarete, ez? Ikuslegoari, pentsarazten, gai hitz egin dugun bezala, gai gordin batzuez eta hausnartu beharreko batzuez hitz egiten. Uste duzu lana dagoela oraindik hezkuntza ikuspegian egiteke? Bai, handia gainera. Nik magisteritza egin euen, irakaslea naiz eta ez lanik bezala hori ez euki, eta nire inguruan irakasle asko dauzkat, eta hori da komentario orokorra, ez? Baina nik usten dueran ikuspetik da, hain zuzen, adibidez, gimnasia, edo, gimnasia lehen holan esaten genuen, hori ez dakizelan ziketa, gorputze ziketa hortan, hasieratik azten da, kirolera begiratuta, eta holan ez da horrez, oso txikia direnean psikomotrizitatea eta sekzioa lantzen da, baina gero dantza adibidez edo gorputza adierazpena hori ez da inoiz lantzen, ez? Eta nik uste dut hor bidea oso luzea izan daiteke hezkuntzan hori jorratzea, naiz eta gero kirolak hor dauzela eta hori bai jorratu, ez? Baina gorputzakin zera adieraz dezakegun kirolaz aparte, hori ez da eskoletan lantzen, ez? Gero bestalde batetik gaieri buruz, gaiak ezin dugu dana irakasleen esku itzi, ez? Baina bai egia da, gai asko ez dira hitz egiten hortaz, ez? Adibidez, minbiziarena, minbiziak nik uste neuen nire inguruan, eskolara joaten ginen, beste alaba bat, nagusiagoa zana, eskolan zegoen, beste ospitalean zegoen bitartean, orduan, beragaren bilagoaz gintua zenean eta, inguruko guztiak lagunak edo ezagunak, begiratzen gintuzten, eta inor esan hausartzen galdetzera, ez? Ematen du tabu dala, hori gurasoen artean, umeak, etortzen ziren, nik alabagaz agertzen nintzenean hor, puro soil, eta nire bai, moztu nuen burua. Horro, agertzen ginean biokor, eta, edo, maztea eta beste alabakaz, izaten zan oso irudiko gorra, ez? Eta horro, aurrek, joaten ziren nire alabagana, eta natural, eta burua ikutzen, eta holan, eta niri bai, ez? Baina, guraso askok, igual, umei esaten, itxi oso baketan ez hori egin, eta jolazten da, zergatik ez, oso era natural batean, harreman hori jolatzen zuten, ez? Kasu honetan horregaz, baina beste gauza bada, eriotzarena. Eriotza oso tabua da. Karo, minbizia lotuta da, jentek uste dugulako, minbizia eta eriotza batera datozela, ez? Baina tabu hori nik uste dut, landu behar dela askoz lehen hau, bai etxean, eta baita ere eskolan, gero gertatzen da, eskolan, norbaiten zenide bat, aita ama, anai arreba edo denalakoa hiltzen bada, orkiston roioa, eta gero, ez dugu esango, norbait hiltzen bada, gela hortakoa, ez? Eta hori nik ezagutzen ditut kasuak, gero, dolu hori oso gogorra da, ez badute, ez badakite zer dan hiltzea, edo agurtzea hori, eta hor gutzune oso handi bat da. Hor euria antzeslanan
hori epatzen genuen, ez? Dolua eta nola adierazi, dolua zer zan. Guk beti egiten dugu olako dosier pedagogiko bat, obra, aurre edo ikuskizun familiarentzako beti egiten dugu zergatik, eskolak eta doazenean eskola moduan, edo baita ere, norbaitek nahi badeu, hor dago eskitzeko eta eskaintzeko, beraiekaz lantzeko ikuskizuna joan baino lehen hau, eta baita ere joan ondoren, ez? Gai hortaz apur bat sakontzeko, eta batzutan beti esaten dugu, ez? Gurasoak ere gero beraiekaz aurrekaz hitz egiteko, eta gai horiek apur bat normalizatzeko, edo bentsat aukera hori izatea, ez? Jakitea, zer pentsatzen duen bere seme-alabak, zer pentsatzen duten gai hori ikusita, guk egiten dugun moduan, edo aurkezten dugun moduan, eta baita ere, gurasoek ere, zerbait aportatu edo gehitu nahi badute, edo adierazi ikusi dutenarekin, hor daukate aukera, ez? Eta, guk uste dugu lan asko daula, adibidez gai bi horiekin, baina baita ere, beste askorekin. Ze garrantzitsua den dosier horien kontuetan, ez dakit zuri gertatu zaizu, niri gertatu izan zait antzerki foruma institutuetara egitera joan, eta iritsi eta galdetu, badakizu ez zerri buruz hitz egingo dugun? Ez dizuete ezer esan irakasleek? Ez, eta pentsatu, benetan, gai, ez dakit lantzeko gaiak dira, garrantzitsuak dira, zuen artean hausnartzekoak, dosier bat eman zaizu ez, eta ze pena galtzea aukera hori, ez dakit aurreko lan ere hori, orduan iristen dira beste puntu batetik, baina zerbait ikusita badute, akaso zuei ez zaizu gertatu, eta hori seinale hona litzateke, baina pena bat, olako kasuetan. Bitu, gertatu zitzaigun kontrakoa. Begira. Bitu, Andoainen uste izan zala, mutiko bat hilzan, eta gu joan ginen, konbidatuta arduranagatik, ze ikastolan, guztut ikastolan izan zala, hori, zeuden justo doluaren momentu hortan, eta gauza zan, joan ginen gu genokala horren antxespena, ez dakit goratzen, ez dakit bazan euria, guztot euria zala, edo igual izango zan are asko ipuña, ez dakit zintzen, oin dela urte asko. Eta, joan nintzenik eskoletatik, hori, zu dinozuna, gaietaz, apur bat, aurkezten, zer izango zen antxeslana, baina baita ere, dosier pedagogiko hori besapean, apur bat, apur bat jorratu nahi bat zuten edo, apur bat, hortaz hitz egiteko, ez, gelakin, eta bai ikastolan, justo bai ikastola zala, justo hor, irakasleek eta esan ziaten, karo, beraiek egon ziela behiratzen bilatzen, nundik, zer egin, zelan, ez gaude prestatute, etxekoekin zelan azaldu, zer da nerioa, eta horren, karo, zelan egiten duguri, gela oso batera, non bakoitza, batzuk zinezten dute, bestatzuk ez, eta beste batzuk ez daukate, inoiz ez dute izan, inongo harremanik horregaz, ez? Orduan, karo, batean gelakide bat desagertzea, eta ez jakitea nora joan dan, edo zer gertatu dan, eta zelan bideratu beraien sentimentuak, hori inok ez daki, ez? Hori prozesu oso luze da, baina hor laguntzeko badaude hainbat tresnak, eta, guk hor aportatu nahi izan genuen gure zatitxo hori, eta bai badakite irakasle batzuk eskertu zigutela. Ze ondo. Zerbait bazegoela, ez? Eta horregaitik, ematen zizun, guri ematen zigun bai, batzutan jenteak irakurtzen dugu. Bai. Eta zula lana hor, eta zu, ez dakinik hor bideratuko duten, ez? Baina badakigu batzuk egiten dutela. Bai. Eta orain, aipatuko dugu, esan dut, bihar ganbara eskainiko duzuela Orozkon, konta iguzu pixka bat zer den ganbara, hemen aktore bakarra dago, ez da? Iratxe Fragoa okerrezpanago? Ez? Itziar. Itziar. Dugu betzatzen boti da musikaria, zera, bera aktore eta musikariak jotzen duela, zuzenean jotzen duz, ez da, 10 instrumentotik orako despliega dauko, eta bigo bakarrik kontatzen digute historioa oso unkigarria, oso polita, oso barrigarria, eta hori bebai da, gai bat, jorratu genuela, nik mungian beste urri baterako idatzi nauen, baserrie kontu sala eta historioan zehar, eta, esan genuen, hau lotzen badugu, euskal kirolekin eta, hor egin dezakegu ere gai polit bat, ez, jorratu, eta hasi ginen egiten, musika zuzenean eta holan, eta, hori apur bat, dramaturgia apur bat lantzeko, esan genuen, pertsona bat doala bere baserria, betiko baserri hori, saltzeko nahian, ja erdi apurtuta dauena, eta egiten dauena da, hor barruan sartzen dela, gogoratzen azten da, musikoak eragiten dituen sarata, soinu eta musikekin, gogoratzen du bere bizitza, bere bizitzan bertan, txikia zinetik, onditu arte, zenolako lanak, zenolako bizipenak, familiaren nondin orakoak, eta guzti hori,
holako bidai handi bat, eta horri da apur bat da, bai, galtzen ari garen, ez dakit ez, mundu bat, da, baserriko mundu hori, ja, ez dala lehen zana, eta, bueno, gure kasuan, gure kulturan, oso pisu nabarmena eta handia daukanak, azken batean gu garenak gara, apur bat, izan zirenak, hor bizi izan zirelako, eta horko bizipenak eta horko gauzak transmititu digutelako, ez? Orduan, pertsona honek, azkenean hori dana gogoratzerakoan, zalantzan gelditzen da, saldu ala ez? Saltzerakoan igagian, ematen du galduko duelako bere sustrai hori edo sustraiak, bere historia, bere dana, ez? Eta orduan, bereik dira, bereien oroimenak eta dira, zaten dutena ez saltzeko, azken batean bere barnean dauzela guzti horiek, ez? Baina, oso unkigarria eta momentu batzu baditu, baina azken batean oso bisuala, eta egia esateko egiten dituzten lanak biak, aipatzekoa da, eta oso lan polita da ikusteko, barregarria, noski, baina baita badoka bere plastikotasun eta bere poesia. Bihar ni horozkora ezingo naiz hurbildu, baino adi egongo naiz beste datekin ikusten dut 26an euria eskeniko duzuela Valladoliden, 27an kartoi birakaguar Damarren, 29an mamut Zornotzan, eta lehen aipatu duzu Errusia eta zuen konpainia nazioartean, estatu mailan asko mugitzen zarete, globalki lan egiten duzu, baina zuek ere esaten duzue eragin nahi duzuela lokalki, eta horretarako ere egitasmo bat jarri zenuten abian, zugan ni. Eta gainera uste dut, egitasmo honen koordinatzailea zuzarela. Zer da zugan ni? Karo, guk ikusten genuen, zulo bat, Zornotzako aretoan, horrari ginen burubelarri ikuslego, apuruan nola erakarri antzokitara, eta lanean budalako antolatzailekin eta bai ikusten genuen, holako ikerketa bat, ikerketa edo egin da gero, zegoela, nera betasunean, hau da, mairu, justu, eskolatik atatzen zirenean betiko, eskola moduan joaten zirela antzokietara, baina batean gero, 14 urtetatik, 18, 20, 22 urtera arte, desagerpen bat zegoen, ez zegoen hor gazterik antzokietan, ez? Orduan zan genuen, hemen, intziditu behar dugu, nola egin. Eta orduan, hasi ginen, hainbat herrietan, udalekin kontatuan jartzen, bera aukera geneukan, egitasmo hau zabaltzeko, eta zan, gu institutuetara eta joaten garela, nerabekin hitz egitera, eta proposatzen diguna da, urte oso, urritik ekainerako maiatzan normalen bukatzen da, baina, hori, astean 2 orduko saio bat egitea, non plantatzen dituguna da, antzerki mundu honetara hurbilketa bat, eta, horre egiten dugu hainbat ariketa, antzerkia ezagutu, barrutik, jolastu, antzokiak ikusi zer dan, zer ez dan, eta baitaren noski azken batean, beraiek nahi zuten azan. Taula. Taula, eta taularatzea, obra bat montatzen da talde bakoitzarekin, eta gero, jaialdi bat antolatzen dugu, bat baino gehiago, hainbat 2 herritan, eta berri ezberdinetako taldeek datoz, eta bereien lan aurkezten dute. Eta orduan, horre elkartzen dira gazte pilo bat herri ezberdinetakoak, eta bat antzerki mundu hortako zerak ez, ez da dit, hasieran ematen duela, ez dauela inor hortaz edikatuko direnik, baina azkenan, hori, hainbat normalan izaten dira, orain jitzi apur bat, pandemia geroztik, baina normalan 120 gaztetik biltzen genituen egitasmo hortan, eta, bereiek egiten zuten beraien antzeslanak, eta, batzuk 14 urtekin hasten ziren, eta 18 urte betera arte, jarraitzen dute urtero, ez? Eta arroki esan dezakegu, horti pasadiren behintzat 4 badauzela aktore moduan edo gaitutela karrera, eta batzuk badauzela telebistan, eta batzuk badauzela antzerkia egiten. Eta oso posgarria da, ez hori bakarri hori ez da gure helburua, baina helburua da gazte horiek bintzat ezagutzea, antzerkiak ematen duena, horrik daukan bizitasuna eta nik uste dut aberastasuna, beraien gazte moduan beste gazteekin elkartzen direnean zer sortu dezaketen, eta gero beraiek noski talde moduan lan egiten, zer lortzen duten taulara joaten direnean, eta ikuslegoaren aurrean beraiek osatutako eta asmatutako obra bat beraien aurrean histori hori kontatzen dutenean, zer suposatzen duen horri beraientzako, ez? Eta azkenean denborarekin ikusten da batzuk jarraitzen dutela ikuslego moduan, aunque sea, baina bintzat badokate harremana hori jarraitzeko. Ze ondo, ze politia.
Oiana, begiratu itazken galderaterako denborarik bote dugun. Ez dekien denbora ikusten agurtzen hasi barra daukagu, bai, luze gintezken, eta aso bigarren aukerarik ere izango dugu, lan berriekin, baina plazar bat izan da, eskerrak emata besterik etzego geratuko, Oiana? Bai, ze gainean ikuste dut, Markeline konpainia askotan entzun dugula, beste artista batzuen ahotan ere, erreferentzia gisa, eta barretan ikuste dut, ni baneukan gogoa bazuen lana ezagutzekoa eta ezagutzera ematekoa, pixka bat. Eta uste dut oso garrantzitsua dela egiten duzuena, eta askotan, hemen izan ditugu familia ikuskizunak edo aurri ikuskizunak izan, eta mozten ari zaitin igo, eskerrik asko Jon Kepa. Hori esaten ari zitzaidan. Jon Kepa, mila esker eta beste bat arte. Eskerrik asko zuek. Oiana datorren ostegunera arte, goiuri bihar arte, eta zuri entzule, plazar baduzu, bihar hemen, 9:05, naiz irratian, bigarren kafean, eskerrik asko. Aio. Keep calm and bigarren kafea.